kutxa honen edukiak bizitza aldatuko dizu. Nafarroako gobernuak hainbat gailu erosteko dirulaguntzak emango ditu adineko, ezindu edo mendetasun egoeran dauden pertsonentzat, autonomia eta zaintza pertsonalerako, etxeko segurtasunerako eta partaidetza eta gizarteratze sozial eta komunitariorako produktuak alegia. Guztiontzako gizarte irisgarriagoa helburu. Informa zaitez laguntzaproduktuak.nafarroa.eus webgunean edo 848-462-600 telefono zenbakian. Irisgarritasuna denon eskura. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.